Arratsaldeon berriz ere bai, Txemi Galarraga. Eta arratsaldeon pilota zaleoi. Zazpietarako 17-18 minutu falta dira. Eta hemen dira gaurko partidu nagusian jokatuko duten lau pilotaritarik 3. Asier Olaizola da falta dena, baina gura ere ari da berotzen. Goñi bigarrena duzue irudiotan, Ordonostarrak 23 urte ditu, 1 eta 83 zentimetro, 82 kilo. Gaur atzelari izango duena, bere baino zaharxeagoa, Txema Arroyo bigarrena. Oiongo Okinaren semea, 26 urte, 1 eta 80 zentimetro, 85 kilo. Jose Mari Zezeak ere hortxe da kantxan, Asier Olaizola ez dakit. Momentu honetan on sartu den. Hemen txari zen beste egin batera berotzen ura ere, baina Jose Mari Zezeak da denetan veteranoena eta zaharrena ere bai, 38 urte ditu Bergarako Ubera uzako atzelariak. 1 eta 88 zentimetro, 18 kiloko pisua. Eta orain bai berriz ere hortxe da Asier Olaizola. 25 urte dituko izutarrak, 1 eta 84 zentimetro, 84 kilo. Eta epaileak deikari zaizkie dagoeneko lau pilotariei. Atze Arroyo izango dek estelar baten, sartuko dana, atzeneko egunetan ikusi 2-3 aldiz, estela besti suerte gehiagik izan, ez dizki partido honakin, estelarretan jarri goenen, aukera izan duna, aukera oso gutxi izan dizki, baina atzen aldeotan bakar batzuk. Eta estelarretan den aldatzen dek, eta gaur gaina behantza kontra jotxarren azaukek. Asi, Olaizola jotzaile handi bat, golpe ikeragarriko mutile. Eta urdun jotzaileok beste velozidadeat, beste golpe bat, pelota asko juten dek. Eta kontrario txarra dek, Arroyontzat. Estelarretan beti esate una pelota gehioki jokatzen dek. Gehio ibiltzen dek pelota. Eta urdun aurreko unetan behintzat, estelarra jokatu unetan, nahiko lanak izan du izkik. Biaren mailen oso ondo jokatzen haituaren. Eta enpresak tira horretara behortutakoetan sartu izan du orain arte estelarretan, baina bere mailan ondo jokatzen ari delako, noski. Eta diru urdintzeok, 1800 azpiti 600.000. Dirua urdin, bai. Olaizola lehena eta Zezeagaren alde. Sakene alde puske bat izango dik, Mikel Goñik, lauti sakatuko dik, eta Asierre lauta erditik. Beti esan izan da jotzaile handientzat pilotaleko ona dela Eibarko Astelena. Eta gaur jotzaileen artean handienetako 2 izango ditugu aurrean. Patxi Eugirekin batera 2 jotzailerik handienak. Olaizola lehena eta Goñi bigarrena. Mikel Goñi gatera ulen da biziko sakea. Oso sake gaiztoa, ikaragarria. Laburra, bizia eta zeharo gurutzatutakoa, nola jarri duen ezker horman. Bat eta huts. Aste honetan 3. partidua du Mikel Goñik. San Andres egunean azkoitien jokatu zuen. Eta esan digutenez oso partidu ona jokatu zuen eta jendea poltsikoan sartu zuen gainera. Gero Arrasaten ostiralean 5 tantutan geratu ziren Bera eta Berna. Olaizola bigarrena eta Goñi 3. kontra. Ez parregarri aritu zelako, baina ez eraskorik ez zuen eginez Mikel Goñik egun hartan. Pilota ere gutxi egizen aukeran eta Mikelek jokatzen duen bezala jokatu eta pilota behar du.
Baina balari alde horregatik etzio barkatzen. Zapuztuta jokatu zin, zapuztu joen. Be burukin asarretu. Eta lan ikitzinin, da pelota gutxixi honagatik. Lan hain berri pelotarik. Saiatu behintzat, gutxinean, hoixe. Hoixe eskatzen zaio, eta guk hori eskatzen zaio, gutxine saiatu behintzat. Azkarregi etxi zuen bai, oso azkar ere. Eta bostean geratzea. Bakizu zer den. Arroio errebote ingurutik ezinen, bana. Ezker bikaina du Arroiok. Eta esan dizuegu ondo ari dela, baina gauza bada bigarren mailan ondo aritzea eta beste bat gero hotzaila handi hauen aurka eta astelenan aritzea. Asierrek azpiazpitik atera, tanto. 2 eta 1, hor aberi handi xamarra egin dezaiokela ematen dik, Josean. Bike bai, Bi aurrelarik bai, Mikel Goñek lauti sakatzen nahi eta asmoatza bali madu, mina handi jebatzea dukek eta Asierrek berdin. Asierrek zean bakarrik ez, saketi ez, bakarrik ez, eman ideziok eta lehen esan dauna. Beste velozidadea dek, beste ritmoa dek, oitxu barezeok eta gaina atzelari ontzat minik handi nahi txeuna, titinda olako aurrelari baino askoze unanu eta Mikel unanu eta baino askoze kontraio txarra dituk, Asier da olakok, pelota iluzioak, eman itxegienok. Jaso, erreboteko zulotik Arroiok, eta Olaizolak, haze utxa egin duen. Haze aukera galdu duen. Deja da itxegunden zabalea. Utsa baino gehiago, galdutako aukera. Lehendabiziko partiduan mila pilotakadara iristeko gutxi falta izan dute, hemen ez dugolako konturik izango goxen. Hau azkarra izangoek. Hala irutzezata behintzat, azkarra izango la. Goñi. Jaso Asierrek ondo. Arroio. Goñik atzera. Ondo zegoi. Asierrek ondo ateadik, txokotik. Gongi Arroio, gozatuz. Xamar geratu zaio, eta gero Garria sartu dionean, gora. 3 eta 2. Asier Olaizola. Azpidik atera eta tanto.
4-2. Jaso Arroiok, txapara. Suerte txarra ere bai. 5-2. Eta 5-tik 3 sakez egindakoak. Beste bat, aberia ikaragarria egiten ari zaio. Estelarretan sartzea aukera handia da. Hor bigarren mailan zai dauden pilotarientzat, baina kombinazio batzuetatik bestetara alde handia egoten da. Eta batzutan oparia izan litekeena, bestetan Norbean kontra. Beste bat. Kanpoa bai. 7-2. Jo aurrelari ontzate sake kentzea, eta asko zanaidik pelotaria eta aurrelaria deo Altitin, Kapellan, boleaz sakeak kentzea ikeragarri izan nahidik, konfiantza mateziek partidu sartu. Jo peloten hor nun bai motaltzitu, baina saketik ikeragarrizko aberi iten gaitzaiok. Ila zen barrena izan da? Bosgarrena. 7-tik 5. Mikel Goñik esaiatu berlikek, a ber. Gora alde egin dio. Ezinean eta urduri Arroio bigarrena. Erdiko sakea zena eutsi beharrekoa gehiegi arrotu du. 8-2. Hau ere gora. Nerviok itei, Olakotan gaizki hasi jokatzen eta olakotan gaina daukeken guzti eman nahi dek, daukeken hoguena. Eta lotuta jokatzen dek, ikaraz jokatzen dek, konfiantza falta ukitzen dek. Ikaraz egotortza izelako, egun hortan. Eta ikusten dek, dena gaizki ateatzen nahi zaio Arroioi. Jaso du. Zezeaga. Eutsi uberarrak. Goñi. Goñi. Atzera, arrotu gabe, baina bizi. Olaizola.
Gaien zen pelota gustatzen ikeragarri. Aspaldin pelota honik ez ikusi hemen. Eibarren da, hau ze frontixeti ze otore ateatzean da lurren emanezko ibiltzeana eta Graziduna, bai. Graziduna. Goien izan da garbi. Nere ustez ere, bai, ezkerreko arrastoa jo du pilota horre baina epaileak Lo. Arrastoa jota goiti bera hildi 2 metroat. Goiti bera sinalea la. Heroidek. 10-2. Jantxoia jodik, iskine jodik. Bai. Xapa iskine. Beti gora pelota ikoala. Hor ikusteko modurik dugun... Pelota goiti bera iteik. Bai. Hor golpe, etxendik goiti bera baina. Bai, nabarmen. Txapa ertza jo eta horregatik egin duain nabarmen behera. Lehen gaizkita gainetik. Epaileke kontra. Kontra. Eta hori ere, gora. 11-2. Xamar geratu zaio eta hau ere gora. Asierrek sakeak gurutzatzen asmatu duenean Arroiok ezin izan du deus egin eta erdikoak berriz gora joan zaizkio. Orain Mikel Goñi hasi da laguntzen eta bere bolea txapara. 12-2 haze partidua doakion. Ies eta kanpora. Eta Arroio ezinean urduri non dagoen ere ez dakiela seguru asko. 13-2 eta saketik aberi ikaragarria. Eta gero konfidantza galdu ezkero gainerako pilotetan ere. Sufritzen, gizagoa. Eta berekin batera ikusle denak. Hau eraman beharrekoa zuen ba. Ezker hormatik garbi irten zaio oso ondo. Hamalau eta 2. Hau jasake ikaragarria zen. 15 eta 2.